Eusko Alderdi Jeltzaleak ere eskuin muturrari faxistei aurre egiteko deia egin du. Pentsa nola dagoen kontua, baina zeren aurrean gaude ba? Vive la République, vive la France! Akaso baten batek erosotasuna batzuen eskuin muturra alboan izan da, baina eskuetatik joan ote zaio, edozein kasutan, Errepublika ez dakigu, baina Euskal Herria beti antifasista. Eskuin muturraren munduaren ikuskera arrazista, matxista, autoritarioa eta zapatzailea normalizatu eginda leku guztietan idea horren promozioa egiten duten erabideen bidez besteak beste. Gaur egongo distribulo politiko nahasi eta ilunean, gure baloreak, xedeak eta eginkizunak landirean dira. Eskolegitik, EHZ-etatik, hemendik, eskuin muturra eta bere aliatu